Euskal Herria Bilduk bere reprobazioa eskatuko duela lagunkeriaz eta utzikeriaz jarduteagatik. Ez du bete kontrol plenoan esandakoa eta ez du bete diru publikoaz lagunduta egin denarekiko ezerezean, bazterrean eta laguntxoen esku geratu den proiektu batek eskatzen duen jarraipenaz. Hiriko esan bezala ez da iraganeko kontua, oraindik orain ardura politikoak daude eta Euskal Herria Bilduk Arantza Tapia momentu honetan hor gertatzen ari denarekiko arduradun politiko zuzena egiten du. Beraz, esan bezala, espero dugu Arantza Tapiak uztaila 10 bitartean egin ez duenarekiko eta egin behar zuenarekiko azalpenak eman beharko dituela.